Haupa. Ni Eneko? Ni Mikele. Nora karri gaituzu? Ba, Zer beitu. Hau da etxe betea, eta ekarri zaituztet ona hementxe daukadalako nire gela propio bat, nire luzemetraia bat idazteko. Hemen daude Noma Acting, La Dramatika Erranteko Banei Pikaza, Maria Goirizelaia, esagutze dituzu. Bai. Emakume sortzaile asko batzen gara hemen. Eta zu zure lehenengo pelikula prestatzen? Dokumentaletik nator, eta orduan nahi egiten fikziora salto hori. Ikalderantziz egin nuen. Bai. Fikziotik dokumentaletara pasan naiz bai. Lehen Kapitol Zinemak zeuden, eta ni horra joaten nintzen. Bai, orain da, Kirol frankizia handi bat. Zinemara gerturatzeko lehenengo pausoak hor eman dituela esango nuke. Hemen juten ginen Sarrikoko zineklubera, eta hor zinea deskubritu nuen, Fassbinder, Pasolini, Bertolucci, eta hasi nintzen aktore zela, nahiko kaskarra. Eta hor deitu ninduten zuzentzeko ama begirazazu. Petatu genduen, urtebeten 180 emanaldi, eta horrek eman zidan aukera telebistarako idazteko. Eta hola sortu zen bieta bat. Bieta bat. Jaunda jabe, eta bieta batek ekarri zuen zinea egiteko aukera. Osea, telebistatik, antzerkitik telebistara, telebistatik zinemara. Ikustu gure erronka handiena dela hizkuntza bera, ez? Da bere izten gaituena hori dela, eta nire inguruan ikuste ditu delako zinemagile gazte asko gogoekin, eta hori da nik uste lehenengo garrantzitsuna. Batzutan gertatzen da Erleen pelikula edo hundia bat, baina, bueno, esti urrosolantzat izan da ona pelikula hau. Erresago eukiko du bigarren egitea. Beitu, esti bera etxe honetan ezaguna da, erresidentzia berdinan egonda dago, ez? Orduan, bere pelikulak arrakasta izanak, erresidentzia hau existitzea ere lagundu du. Horrelako sareak eta badaude. Bai. Ikustot oso potentea dela orain sortzen ari den talde moduko bat, Maili Barber, Irati Gorostidi, negu kolektibokoek atzo bertan ikusi ala izan nuen. Bai, atzo bertan ikusi nuen Mikel eta Ekainen filma, eta bueno, hor badago Marina Palacios, Lara Izagirrerekin eta Maider Oleagarekin lan egiteko aukera izaten ari naiz, eta horrik ikasten da piloa, ez? Adin desberdinetako jendearekin lan egiteak zubilan hori egitea albidetzen dago, ez? Euskal zinearen garapen honetan, Uin berriko lehendabiziko bi pelikulak komediak ziren, baino arrezkero ez da komediarik egin. Ni nola horretan ez ditutakoa nahi zen da. Pena ematen dit. Baina interesgarriena da beraztasuna egotea, ez? Guen gazte jendea, emakumeak hortzatozte bultzatzen, eta hori ja, zuen belaunaldien kontua da, guia erretiro hartzeko puntuan gaude. Bueno, bai, interesgarri izango litzateke danok, eta zubiak ere egitea, ez? Ez izatea bakarrik referenteak eta holan baizik eta batera lan egitea, saretu gaitezen, egin dezago. Bai, hori guztiz beharrezkoa, eta hori zuen belaunaldien ardura da, Ekarri zaituan ez etxe betera, erakutzi aldotzu tinda nire txokotxoa, eta zen ikuste dut asko hitz egiten duela lantokiak sortzaileari buruz. Ba, guazen gure badazura kutziko izan.